Hemen bildu da gaur, Ildo Sozialistako militantiek, voluntariuek eta proiektu honi babesa ematea gertura da norbanako jendia. Eta agerraldi honekin gure helburu da martxan jarri den ogi apurrik ez elkartasuna eta borroka dinamikiei amaieri ematea. Dinamika honek hainbat helburu zazken jomuga jarreta. Alde batetik jakitea ematie pandemia erdien martxan jarri genuen dinamika hontan. 250 markidea hasi ginen elikagaiek eta oinarrizko produktu banatzen, eta gaur egun hori kostatzen nahi da hasieran banan genituen produktu kopuru hori dena mantentzia. Ondorioz, hor jendiei gonbidapen egitea ekarpen ekonomiko egitea. Hori izan alde batetik betetzen funtzioa. Bestetik bizitzen garestitzia, salaketa batetik izan beste helburua jarreta genukena, bai guri eta bai lehendiken egunerokotasunin aurre egiteko zailtasunez azken estratu sozial ezberdinek gaur egun askoz ez komplikazio gehiago dozkoelako aurre egiteko, eta hori saladu berreko puntu importante iruditu zigun. Horen atzin da ona, burgesinia interesa dielako, nun kapital akumulazio bira ematen nahi dien oztopun aurrien, beste behin langilerik harrapatzen segitzen. Kasu honetan, prezioek jota. Eta azkenik, gure aurreikuspena zerteru ziela maigaineratzi. Izene, bai pandemiak eta bai Ukrainako goberriek, lehendiken arrastaka gamakigun krisi kapitalista bat areagotu besteik ez duin. Eta hor, ikuste dugu, politika instituzionalak ez daukela honi aterabide egin batengo inungo kapazitateik. Hemen gauden danok, gure prestutasuna azaltze dugu, lanin da antolatzen segitzeko, oinarte bezala. Ezinbesteko jotze dugu independentzio politiko oinarri hartuta, eta amezte duen mundu berri horta pausuek ematen segitzeko. Oin, zuen esku da, guztiz inefiziente dian, eta jende pilo bat, esklusio bideratzen politiko profesionalen esku lagatzia etorkizuna, modu bat bestea, megainin dazkeun lan lerro ezberdin eta eskua botatzea animatzea. Hori, zuen esku.